Kaixo eta ongetorri jakindunera, gaur konoak ikasiko ditugu. Hasteko konoa zer den ezagutuko dugu. Konoa honako itxura bat duen egitura da. Konoa da oinarrian dauka borobil bat eta gero goiko erpinean bi marra zuzen elkartzen dira beraz. Konoa zabaltzen badugu horrelako gauza bat geldituko zaigu. Enborra horrela zabaldurik eta beko aldean oinarria itsastuta. Beraz, kono batean ezagutu behar ditugun hiru gauza hauek dira. Erradioa, oinarriaren erditik aldera doan marra, hau R adierazten da, gero H, konoaren altuera, oinarritik goiko erpinetara doan marra, eta azkenik G deitzen den beste marra bat. Hau da, konoaren pareta. Beraz, normalean, G hau kalkulatu ahal izateko, egin barko dugu formula, edo ematen digute ariketan, G hau, dela konoaren alboko marra hau, edo kalkulatu ahal dugu formularen bidez. Hau da, hau azkenean Pitagorasen teorema da. Beraz, hau guk marrazten badugu triangelu hau, emango digu triangelu zuzen bat, horrelakoa, non H, R eta hau G den. Beraz, azkenean Pitagorasen teorema aplikatu dezakegu G kalkulatzeko. G izango litzateke hipotenusa, eta gero H eta R katetoak. Beraz, egiten dugu formula hau, kalkulatu izango dugu G. Beraz, ariketetan, edo G hau ematen digute, edo gu kalkulatuko dugu formularen bidez, Pitagorasen teoremaren bidez. Eta azkenik aipatuko ditugu formulak. Formulak hauek dira. Lehenik, oinarriaren azalera izango da, zirkunferentzia bat denez, oinarriaren azalera izango da pi R karratu. Zirkunferentzietan, honen formula beti delako pi bider erradioa karratura. Gero, aldearen azalera izango da pi bider R bider G. G, hau, marra hau, guk kalkulatu alduguna formula honekin. Eta beraz, azalera totala izango da aldearen azalera, hau, gehi oinarriaren azalera, gehi hau, goikoa. Beraz, kasu honetan ez dugu egin bakarrik oinarri bat dugunez, ez dugu egin oinarriaren azalera bider bi. Da, oinarriaren azalera gehiketa, bakarrik bat dugulako oinarri bat. Beraz, azkenean, azalera totala gelditzen zaigu pi RG, aldearen azalera gehi pi R karratu, dela oinarriaren azalera. Beraz, egin dezakigu formula hau zuzenean aplikatu eta datuak oitza sartu, edo banak egin eta gero hauen arteko gehiketa, hori guk nahi dugun moduan. Orain, hau hobeto ulertzeko, ariketa bat egingo dugu. Ariketa honetan, ematen digute kono bat, hau, eta esaten digute erradioa R 10 cm direla, eta H 20 cm direla, altuera. Beraz, kokatuko ditugu hemen datuako hitza kono honetan, beraz, H izango izateke 20 cm, eta R izango izateke 10 cm. Baina, formula hauetan ikusten denez G erabili behar dugu, beraz, kasuetan ez digute ematen G. Beraz, aipatu duan bezala, hemen ikusten denez triangelu zuzen bat, egin dezakegu Pitagorasen teorema G kalkulatzeko. Beraz, G karratu izango litzateke HB, 20 berbi, gehi R berbi, R karratura, beraz, R karratura da 10 berbi. Beraz, orain, G karratu berdin, 400 eta 100. Beraz, G izango litzateke, karratua dugunez, G ateratzeko da R karratua beste aldean, beraz, R 500, eta beraz, G emango digu 22,36 cm. Beraz, hemen badakigu G 22,36 dela. Beraz, orain ja, kalkulatu hori izango dugu azalera totala, aplikatuz formula hauek. Beraz, hasiko gara aldearen azalera kalkulatzen, aldea, berdin, pi RG, beraz, pi, bider R, R da 10, eta bider G, G da 22,36, orain kalkulatu duguna. Beraz, 22,36. Beraz, orain egiten badugu kalkulagailuan, pi bider 10, bider 22,36, emango digu, 702,48 cm karratu. Azalera denez karratu.
Beraz, orain adibidez egin dezakegu formula hau, azalera totala, da, aldearen azalera dela 702,48, orain kalkulatu dugu, 48, gehi, oinarriaren azalera, eta oinarria zenbat esan dugu dela, pi r karratu, beraz, pi bider r da 10, eta hau karratura. Hau izango litzateke a oinarri. Beraz, azalera totala da aldearen azalera, gehi oinarriaren azalera. Beraz, orain egiten badugu 702,48 gehi pi bider 10 karratu, emango digu 1016,74 zentimetro karratu azalera delako. Beraz, kono honen azalera totala izango da 1016,74 zentimetro karratu. Eta hori, gogoratu, G kalkulatzeko, hau, triangelu zuzen bat denez, egiten dugula Pitagorasen teorema aplikatu. Eta G hipotenusa izango da. Beraz, hau izan da guztia, gogoratu, sare sozialetan eta web orrialdean jarraitu jakindun.